Ekialde hurbilean ez da giro, Baionako bikote bat Beiruten blokatua da, egun hauetan itzultzekoa da Euskal Herrirat berehala, beren lekukotasuna. Migranteak laguntzeagatik atzoa jastatu zituzten 7 lagunak libro gelditu dira, urtarrilaren 28an epaituko dituzte. Euskal Hirigune elkargoak proposaturik klimaren aldeko astea hasiko da larunbatean, urriaren 12 arte itzorduan dana amalura hobe zaintzen ikasteko. Eta Baionaldeko gazte euskaldunek zer eta nola dioten hori aztertu du Maili Quintanak. Arratsaldeon Baigorritik, aktualitatea erreportaiak denak lotzen ditugu hementxe, gure eguneroko itzorduan ongi etorri deneri. Baionan bizi diren Monik eta Fadik eijuz Beiruten blokeatuta daude Parisera itzultzeko aurreikusiak zituzten 3 hegaldiak bertan behera utzi dituztelako. Familia kontuak direla eta Libanora bidaiatu zuten duela 3 aste. Egoerak kezka eragiten diela aitortu du Fadik eijuzek, baina bere herriaren egoera kontuan harturik azpimarratu du bizirik daudela eta badutela non bizi bitartean. C'est angoissant, c'est inquiétant, mais nous sommes encore en vie. Nous avons un toit au-dessus de la tête. Bizitako gerlak guztiz aldatu du Beiruteko hiriaren giroa. Monik Feijuzek dioenez Libanoko hiriburua normalean hiri zaratatsua da, baina orain badira egunak ez dela inor ikusten karrika. Fadik gehitu duenez jendea bere etxeetan egoten da eta baita babestuagoak dauden zonaldeetako herritarrak ere. Azaldu digutenez momentuz dena aurkitzen dute dendetan, baina egia da Monikek kontatu duenez gertakariak hasi zirenean ogia bukatu zela saltoki askotan. Jendeak ohitura du eta beren erreserbak dituztela errandu. Des réflexes de survie, donc tout le monde a ses petites réserves, etc. Ez da lehenaldia horrelako egoera bat bizi dutela libanesek. Hori dela eta Fadik nabarmendu du herritarrek ondo dakitela zer erosi behar den eta zer ez. Hain zuzen, 1982an gertatutako gerra ere bizi izan zuen Fadik. Baina oraingoan ezberdintasun handi bat nabaritzen du gerletan erabiltzen den teknologia berriei lotuta. Beste hegaldi bat aurreikusia dute datozen egunetarako. Baina aste honetan, orain arte gertatu ez bazen ere, aeroporturuz doan biribilgune bat bombardatua izan da. Besterik gertatuz gero ezingo dira ailegatu aeroportura. Baionara itzultzea lortzen badute poz handia izango dela aitortu dute. Baina aldi berean sufrimendua ere sentituko dute, haien herrialdea egoera lazgarrian utziko dutelako. Atzo goizean Hendaian atxilotutako 7 militanteak aske utzi dituzte. Korrika Irundik Hendaiara iragantzenean, etorkinak muga pasatzen laguntzea leporatu die polizia frantsesak. Hemen ikusten ditugu egunerotasunean kontrola rasistak egiten direla, ez dago inkestarik, ez da ezer gertatzen, eta korrikaren egunean 30 bat edo 36 pertsona pasatzen direlako, beste milaka eta milaka pertsonen artean, hori aldarrikatzea publikoki, politikoki, 21 eragile, eta honek suposatzen du kondena bat edo delitu bat izaitea, ez? Ikusten dugula justizia hori bi zentzutan juten dela, betiko zentzuan. Hain zuzen etorkinen aldeko ekintza talde antolatuan egin izana egotzi diete korrikako eguneko bideoa erakutsita. Argiki erakutsi digute bere garaian ahotsak ateratako bideo bat, korrika eta gero egina izan zen publiko hemen 21 eragile komunikatu bat atera genuenez. Honekin batera publiko egina izan zen bideotxo bat. Eta argiki izan digute prefetak ikusi zuela bideo hori ezaiola gustatu eta beraz inkesta bat irikitzea eskatu dula. Atxilotuek poliziaren galderei ez erantzutea erabaki dute, baina berretsi dute migratzailei laguntza eta babesa ematea ez dela delitua. Militante hauen konbokazioa ezagutzera eman zenez geroztik elkartasun uholdea handia izan da. Atzo bertan 100 pertsona ikusi ziren Hendaiako komisaldegiaren aintzinean. Elkartasuna hor da, zenta justu olako ekimenak kolektiboak eginak izan dira eta ezin dugu kondenatu hainbat sindikatu, hainbat alderdi politikoak edo hainbat elkarte.
ezin da jendartearen kontra egin. Momentu batean pentsatu behar dela, hori zentzugabekoa dela, olako kontrolak izaitea, eta beraz, honen aurrean ikusten dugula, bai, elkartasun asko, eta atzo oraindik 80 bat eragile desberdinen sustengua jasotzen genuen, eta badakigu ondo hori segituko dela aurrera. Hendaiako komisaldegitik pasa ondotik, 7 militanteak urtarrilaren 28an Baionako auzitegiko epailaren aurrean deklaratzera deituak dira. Euskal Hirigune elkargoak sustaturik klimaren aldeko egunak iragaitekoak dira urriaren 8tik 12 arte. Lujalde osoan amarnaka jarduera eginen dituzte sentsibilizazioa oroz gainetik. Gogoratuko dute ere elkargoak sustatzen duen klima planan 129 herri engaiatu direla jadanik, 62 enpresa edo elkarte ere bai. On a marqué un essai. Incontestablement, il y a 96% des actions qui sont engagées de ce plan climat, ce qui est quand même considérable. Entseguan markatu dugu ekin zen 186 hasiak baitira jadanik, helburuen erdia gainditu dugu, orain elkarte, laborari, arrantzale eta herritar gehiago mobilizatu behar dugu, bakotsak ikus dezan zer egin lezaken ingurugiroa zaintzeko. Klimaren aldeko egunak lujalde osoan urriaren 12 arte, itzorduen artean, ateraldiak itsasbazterra garbitzeko, sanoki jatea ikastea, bizitegiak hobetzea egokitzea ikastea ere, mugikortasunaren aldeko gaualdia eginen dute Angelun itsasoaren gunean, asteazken arratsean urriaren 9an. Xehetasun guziak Euskal Hirigune elkargoaren webgunean dituzue. Magi Quintana Lapurdiko hiriburuan bizi den donostiarrak Baiona, Angelu eta Miarritzeko gazteen euskara ikertu du bere master amaierako tesian. Gazteen hizkera deskribatu nahi nuen, ez du inorrek egin deskribapenik, dakian ez lehen deskribapena BAMeko gazteen hizkerarena, eta nire lagunek horrela hitz egiten dute, beraz nahi nuen hori deskribatu. Beti gustatu zaitelare gazteen hizkerari buruz gauen gauzak, ez da aski ikertzen eta utxune bat betetzen nahi nuen ere, eta ez da aski bete, baina zertxo bat bait. Bordaleko Unibertsitatearen eta Ikerketa Zentroaren laguntzarekin egindako lanean, 18 eta 24 urte arteko gazteek lagun artean nola hitz egiten duten ikertu du. Hizkera arduragabea deitu duena hain justu, erregistro formaletik urruntzen dena, eta hainbat ondorio atera ditu. Horietako bat da, badagoela homogeneizazio moduko bat, alare hizkeretan deneko santzeko hitz egiten dute, baina egia da frantsesaren eragina uste egin handiagoa dela, bai ahoskeran, bai esaldien joskeran, eta kode aldaketetan ere, bai frantsesa ulertu gabe ezin da ulertu gazte hizkera, eta aldi beren ere konturatu gara, badagoela muga politikoa, idanak itazko muga linguistiko bihurtzen gazten artean behintzat. Duela hamarkada batzuk ematen etzen fenomenoa, muga administratiboa linguistiko bihurtzearena alegia. Sareetan gazte kontsumitzen dituzten erreferentekin zerikusi handia izan dezakela uste du. Nire ustez horrek badu pisu handia. Normala da ere gaur egun klik batera gaude edo zein tokitik. Hala nire ustez bai badago zer pentsatu, sare sozialetako referente gehienak frantsesari baitira. Beste gutxatzuk ingelesez, baina jende gehienak frantsesez kontsumitzen dituela sare sozialak, badira euskarazko gauza batzuk ere bai, baina hizkuntza gutxitu bezala erronka handia dugu hor bai. Bigarren ondorioa euskara batuaren eragina ere badagoela Quintanaren hitzetan. Azken finean hauek gehienak ikastolan aztakoak dira eta euskara batuan alfabetizatuakoak, horrek ere eragina du haien hitz batzuen autuan edo. Gero alare ikusi dugu ez dugu hori hainbeste ikertoen konturatu gara bai prestigiozko euskalkia ala ere basen afarrera dela, ez gira denek zaten dute. Hegoaldeko euskararen ñabardura batzuk ere bai, einaren erabilera kasu. Hipotesia da ikastolatik hartu dutela hori, azkenan egia da ikastolera joan direla hegoaldeko irakasle asko, askoren gurasoak ere hegoaldetik atoz, baina ez dut hori aski zaneteikenik,
Eineak edo geroko formak adiz esan beharren izanen izango, ekoitziak izan dira askotan gurasoak frantsesunak direnen gandik. Orduan behar bada, bai ikastolak zerikusian dira du edo kolegioak, eta ez dugu aztertu, baina gure hipotesia hori izan daiteke. Furdiko itsasbazterreko euskalkian bazegoen, baina gaur egun ez da kasik entzuten. Orduan badago aldaketa hori eta eine hori agertzen da batean pixkat utxetikan bezala. Eta horrelako batzuk badaude bai. Dena den master amaierako lana izaki ez du nahi beste sakontzerik izan, baina ez du baztertzen doktoretza tesi bat egitea horretarako aukera ematen badiote, profil eta eremu zabalago bat hartuz. Saiatuko naiz elebiduneko gazteak sartatzen, ikusten zegaratzen elebidunean, fenomeno ezberdinak garatuko direlako. Eta bestalde nahi dut ere eremua zabaldu nahi nuke endaiaraino joan, endaian gatzen dira gauza oso interesgarriak. Eta arteak badaude Doni Banelo Itzune, Urruña, Ziburu, horre bai, baina endaiari uste kapitulo bat eskainiko diokela. Eta plazerez bilduko ditugu orduan ere bere balizko ikerketaren nondik norakoak. Maskak taldearen musikarekin amaituko dugu gaurko saioa. Itsasu eta Bidarraiko lau gaztek sortutako taldeak Kalimaleko arrakasta lortu du lehen diskarekin, buruz buru izena duen lana, eta Euskal Herriko plazetan aritu dira uda osoan kontzertuz kontzertu. Baionako bestetan esaterako bitan bete zuten plaza Patxan eta Espainiako atean. Arrosan, Makean, Bidarrain, Itsasun, Azparnen, Luson eta bar luze bat. Eta oraindik izanen dira data gehiago urtea bukatu aitzen. Maskak taldearekin gaurko agurra, bihar arte!